Representazio bati begiratzen diogunean, pentsatu behar dugu, ze ari den errepresentatzen, baina baita ere ze ari den kanpoan geratzen. Bai? Ze kanpoan uzten dugun hori, ja ez da existitzen. Orduan, importantea da ikustea zer irudikatzen den, baina zer ez den irudikatzen, ere bai. Bai? Ze elementu kode erabili diren, adibidez, familiaren argazkian koloreak, izan daiteke kode bat, erabili dena, mutilatan eska banatzeko, bai? Edo triangeluaren forma, zeinetan buru bat, familia buru bat dago eta gizona da, adibidez, bai? Eta ze elementu geratu diren kanpoan. Eta importantea da ere pentsatzea, hau da ikusentzunezkoetan pisu handia daukan kontua, nork eraiki duen irudikapen edo errepresentazio hori, hau da, nor da arduraduna, errepresentazio horren arduraduna, bai? Eta nori zuzenduta dagoen irudikapen hori. Zeratik dago importantea, ba, errepresentazioaren arduradunak poterea duelako. Bere gain du poterea, bai? Eta pentsatu behar dugu nori zuzentzen dion errepresentazio hori eta ze helbururekin. Hau da Hollywooden historian zehar oso argi ikusi den gauza bat. Adibidez, Hollywoodeko pelikuletan atzerritarrak edo kanpotarrak edo bestea errepresentatzerako orduan, bai? Gaur egun hobeto egiten dute. Ez dira ja garaibateko gauzak ikusten, baina garaibatean, adibidez, Western famatu honetan, Centauros del Desierto dauka izena gazteleraz, igual ezaguna zaizue, ba, Comanche indioa zen gaiztoa, pelikulako gaiztoa, ze baitzen du neska bat, neska txuri bat, eta hemen daukagu Comanche horren, eskar izena daukan Comanche horren, errepresentazioa. Ikusten dira begiak, adibidez, begi urdinak ditu, hori, azteko, bai? Ze berez aktorea, pues, alemaniarra zen, total, ez? Alemaniarra da, pintatuko digu pixka bat aurpegia, eta listo, Comanche izango da. Gainera, jarri diote hola luma batzuk, ba, indioarenak, ez da? Baina ez, antza denez, hau ez da, Comancheek erabiltzen zuten koroa, baizik eta Sioux tribuak erabiltzen zuen zera bat. Baina, total, ze importa du, ez? Azkenean hau da, bestearen representazio bat, gu ez dena, basati bat, beltzarana, lumak eta gauza arraroak dituena, zertarako izango gara hain zehatzak eta Comanche eta Sioux artean banandu eta, ez? Bueno, ba, nork eginda dago, gizon txuri batek eginda, eta ez indioentzat edo natibo amerikanoientzat, gaur egun esaten den bezala, baizik eta beste gizon eta emakume txurientzat, zeinentzat indioa bestea den.